Eibarko udalak berdintasun sailaren bidez eta hiriko hainbat erakundeekin eta elkarteekin batera, eta Kitxo Arrate Kultura Elkartea eta Eibar Kirol Elkartea bezala, martxoan zehar gauzatuko diren hainbat jarduera antolatu ditu martxoak 8ko emakumearen nazioarteko eguna ospatzeko. Martxoan 15an helduentzako ipuin kontaketa erotik berotik zerotik Isabel Agrezarobekin topalekuan 7 egongo da. Martxoan 21an areto literarioa Itxaspeko bihotsak Errebalen, LH-ko mailako aurrei zuzenduta. Martxoako 23 solasaldia Andresarren manifestua Mariluz Esteban eta Ainhoa Aldazabelekin portalean egongo da. Eta martxoan 24an mai ingurua Ipurua futbol zelaian, emakumeak eta kirola eta orain zer. Portalean bizitatu daiteken berdintasunerako bide luzea Euskadiko emakumeak 20. mendean erakusketa jarduera aipagarrienetakoa da. Martxoaren 27 arte egongo da ikusgai, eta bertan emakumeek 1900 urtetik 1985 gainditu behar izan dituzten oztopoak isladatzen dira. Emakumeek beren eskubideen eta benetako berdintasunaren alde egin duten eta egiten jarraitzen duten borroka kontatzen du erakusketak, irudiak, ahotsak, dokumentuak eta objektu desberdinak erabiliz. Erakusketaren eduki nagusia Euskal Herriko Unibertsitateak eta Mario Naindia Fundazioak egindako lanean oinarrituta dago. Egoibarra batzordeak antolatu du, berdintasun batzordearekin, EHUrekin eta aipatutako fundazioarekin batera. Nagusiki gaztei zuzenduta, erakusketak mezu garbia du. Berdintasunera doan bidea luzea da, oraindik ibiltzen ari gara, eta lortutako garaipenak berehala galdu daitezke. Erakusketako bizita gidatuak egongo dira herritarrei zabalita, eta Andretxean izen ematea egin behar da. Udalak bestetik Martxoak 8 plataforma osatzen duten elkarteek Martxoak 8rako antolatutako jarduerekin bat egin du. Besteak beste, hiritarren parte hartze handia izaten duen Untzaga plazan egindako ohiko konzentrazioa.